Kaixo, gaur bi antzumearen antzerkia egingo dizuegu. Kaixo, ni Ainhoa naiz eta antzerki honetan dendaria, kontalaria eta ama izango naiz. Kaixo, ni Orak naiz eta antzerki honetan antzume txikia izango naiz. Kaixo, ni Gabriel naiz eta antzerki honetan antzume izango naiz. Kaixo, ni Urko naiz eta antzerki honetan utxoa izango naiz. Bazen behin bi antzume jolasten ari zirela. Eta amak esan zien. Erosketak eliterak joango naiz Bale, ama, Eta Otsoak etxeko atea jo zuen. Nor da? Ama ahotsa oso ahudua dauka. Zu Otsoa zara eta jan nahi diguzu jure mendi. Eta Otsoa arrautz bila joan zen. Eman bi pare arrautzak edo jango zaitu. Arrautza hauek jan ondoren ahotsa ama bezala aukiko du. Hanka erakutsi ama txuri-txuria dauka, zutra zara jure mendi. Eta Otsoa irina bila joan zen. Eman irina edo jango zaitu. Hankak irinak zikinduko ditu beraiek usteko ni ama naikela. Nor da Nana, erakutsi hanka bai amala. Otsoa antzume handia jan zuen eta txikia izkutatu zen. Kaixo, Otsoa jantzu Ama eta antzume txikia ibaira joan ziren. hartu espata eta jostoratzen. Bale. Hemen dago antzumean. Kaixo. Hartu ari batzen mesedez. Por ahí jarriko dizu. Sabela pisatzen zion asko eta orduan ito egin zen. Zerako tripako mina. Errekaren agur pixka bat edatera. Eta Otsoa hil zen.